gu atxilotu gintuzten 2011ko urtarrilean, Guardia Zibilak atxilotu gintuen, eta, bueno, 4 eta 5 egunez inkomunikatu gintuen, eta inkomunikazio aldi hortan, ba, torturatu gintuzten. Pasazitzaiguna izan zen, 2 eta erdi, onginela, izkutatuak. Alegia, bagenekin, atxilotuak izango ginela. Eta bagenekin, epaileak etzuelara aginduak kendu nahi. Azkenean, horrek eragiten duena da, ba, tentsioan bizitzea, denbora guztian, ba, saiatzea burutik kentzen hori, baina mamu hori hor dago, ez? Eta dakizu gertatuko dela. Ez dakizu ze baldintzetan. Garai hartan ere, bueno, nabaritu dituen jarraipenak, ez? Nabaritzen duen nola bueno, matrikula berdineko kotxe jarraitzen ninduten, inkluso, ba, txirrindularekin joan eta kotxe bat nire parean etengabean joaten zen, ba, jende harrara neukan etxe azpian beti, ez, guarria egiten, eta bueno, ba, azkenean, ba, bai, osea, banekien atxilotuko nindutela, banekien atxilotuta torturatuko nindutela, ez, ba, nire beste lagun asko horretik torturatu zituztelako. Nik uste, azkenean heldu zela puntu bat, non, banekien gertatu behar zen, eta horrek sortzen zian antxitatea, hainbestekoa zenez, nire egunerokoa baldintzatzen zuela. Ezin nuen lorik egin, gauero ez dakizan batetan esnatzen nintzen, edo zintzaratarekin ez, esnatu, eta oda, bueno, baziren olako txikikeri batzuk, edo beti kaletik joan, eta matrikula guztia kontrolatu beharra, beti atzera, ez, inguruko jende guztia kontrolatu beharra, horrek azkenan sortzi zu antxitate bat eta ikustuzu nola zure egunerokoa baldintzatzen duen, ez? Eta iristea puntu bat, non ja jasanezin egiten den hori eta nik uste iritsi nintzela pues, nahi izatera, ni atxilotua izateko. Osa ez, gustatuko litzera dakelako atxilotua eta tortza izatea, baizik eta nahi nuelako ordura arteko dinamika horrekin apurtu eta bintza, osa, beste fase berri batean sartu. Eta, bueno, ba, genekigun ja atxilotuak izango ginela, eta egia esan nik lasaitu hartu nun momentu hortan. Alegia, azkenian nahi dezu pasatzea ja. Osa, zu ez dezu urtikan pasa nahi, baina nahi dezu, osa, ni hola ez zindete hon, ez? Osa, dezu, azkenian nago izkutatuta, ez nahi zexistitzen, baina hemen nago, ez? Eta azkenian, ba, akizu pasako dela, pues azkenian nahi dezu pasatzea alik eta azkarren. Nahi abertin zitzaian, itxezen momentu bat gero pentsatzea, eta esatu, jo, maitan, ez? Baina, itxezen momentu bat nirea nahi nula, berdin zitzaian. Ze pasako zen, baina ja pasatzea. Atxiloketa eta bueno, errepresio giro horretan bizitzeak eragiten duena o momentu hortan gazte mugimenduari eragin ziona izan du zen gehien bat eta nahi pertsonalki normaltasun batekin ezin bizi izana, ezta? Azkenean hartzen ziren segurtasun neurriak oso estremoak ziren, mesfidantza sortzen zizun inguruko inork, adibidez, herriko tabernara sartzen zinen, eta o, zure inguruan zeon pertsona ez ezagun bat, ez zenula inor ezertaz ezautzen, ja mesfidantza sorra gazten zizun, ez? Azkenean horrek, eramate izu, olako egoera estremo bat bizitzera, ez? Denbora guztian zaude, alerta, modu batean. Eta aurrera jarraitzen duzu, baina egoera oso estremotan, eta horrek sortzen ditun, pos, urduritasunak, antxietateak, jarraitzen zaituztenean ere, osea, denbora guztian ikuste hoi, lan psikologikoa dela, ez? Jarraitzea ez da benetan zer egiten duzun. Baizik eta jarraitzen izan pertsona hori urduri jartzen duzu. Gazte mugimenduan militantziagatik eta ezkerra bertzaleko militantea izateagatik, azkenean horren besteko errepresioa pairatzea, azkenean alde batetikan amorrua sortarazten dizu eta beste batetikan beldurra ere, ez da? Urrengoa edozen izan litekelako. Orduan, nik uste tentsioa areagotzen, bueno, areagotu zutela beraiek, hasi ziren pixkanak eta gero ja hasi ziren sarekadak ematen alde batetik eta bestetik, eta azkenian nire ustez lortu zutena zen beldur giro bat non hortikan ateratzea oso zaila zena, ezta? Eta hori militantzia bera ere zailu egiten zuena. Azkenian dinamika batean sartu ginen non errepresioari erantzuten ari ginen denbora guztian, eta azkenean benetan benetako lana eta benetan militantzia lanak alde batea gelditzen ziela, ezta? Baina oso zaila zen aurre egitea holako egoera bati. Azkenean gogoan dut bolada batean astero ez bazan, osea, 3 astetik behin, 2 astetik behin atxilotuak zeuden.
eta horri erantzutea, eta beldurra, dena haunditzen joan zan, ez nola baite. Ba, hitz egin dezakegula, fisikoki izan ditzaken ondorioetaz, eta psikologikoki izan ditzaken ondorioetaz, baina egia da, tortura fisikoa eta psikologikoa batera ematen dela, ez? Eta batera erabiltzen dutela. Baina nik uste oso konstienteki gainera, badakite fisikoak ze ondorio psikologiko izan ditzaken, eta psikologikoak inkluso ze ondorio fisiko izan ditzaken, ez? Ere. Kostatu zitzaidan, baina heldu zen momentua, no hartu nintzen, torturatu nindutenean ez zutela informazioa bilatzen. Osea, galdetzen ziaten guztia, edo nik errepikatzea nahi zuten guztia, jada beraiek zeukaten informazio bat zen. Lehenengo eguna, ez ni isilik egon nintzen, eta galdetzen ziaten gauza bakarra da zein da zure izena. Ez? Eta ja, ordu batetik aurrera, Iker badakigu zein den, no? Iker eseguzu zein den zure izena. Ez? Badakigu Iker duzula izena, baina eseguzu zu. Eta ez hori errepikatzen zuten behin eta berriz. Beste jende baten izenak ere badakigu neska zela, nahi dugu zuk esatea, eta de hecho neska hori espetxean zegoen, torturatua izan zen aurretik, eta baina horren informazio ateratzea baino, konturatu nintzen, haien helburu nagusia zela, nigan erruduntasun sentimendua sortzea, ez? Azi horrek, bueno, edo azi hori joan zen azten, eta gertatu zena zen, ni ja deseroso sentitzen nintzela, ez? Neska horrekin topo egiten nuenean, neska horrekin hitz egiten nuenean, eta neska horrekin kointziditu dut aurretik militatzen. Orduan, ohartu nintzen, bueno, ba, hori eginda, egite duten askotan da, ba, ezkera bertzale barruko, harreman sareak edo pozoindu. Osea, sortzea halako ezin egon bat, eta ez dakit, halako deserosotasun egoera bat, pertsonen artean, azkenean harremanak izorratu, eta bueno, azkenean ezkera bertzalea harreman sare zabal bat da, ez? Ba, lortzen badugu mugimendu horretan, lotzen gaituzten ari horiek moztea, ba, lortzen dugu mugimendua bera pixka bat geldiaraztea edo bere mugimendua oztopatzea. Orduan, ba, hartu nintzen, nigan erabili zuten tortura hori edo bilatzen zuten helburua zela informazio bat ateratzea baino zela, ba, hori, ez, pixkat pozoin hori nire barruan sartzea. Iruditzen zait, momentu batzutan ikusgarritasuna azkenian, ba, espetxera joaten dena edo atxilotua izan dena duela, baina benetan herrian gelditzen dena eta herrian aurre egiten dion pertsona horiek ikusgarritasuna ere merezi dutela. Eta nire ustez errepresioaren ondorioak oso handiak dira, oso sakonak, eta dena azaleratzen saiatu beharko genuke. Azkenean bomba espansioa horrek ez dakigulako nire ustez egun oraindik ze eragina izan duen herrietan. Incluso ez ezagun baten bizitzan. Bai, osea, mugimenduan eragiteko ez da bakarrik erruduntasun sentsazioa, baizik eta beldurra ere, ez? Aurretik komentatu duguna, ba, jarraipenei genien beldurra hori eta torturatu izateko beldur horrek nobela baldintzatzen zuen gure militantzia, ba, ez? Beldur hori, osea, beldurra eta errudua, osea, nik uste bi hoiek nahastuta, ba, lortzen zutela mugimendu batean oztopoak jartzea eta bueno, aurrera egin ez. Nire ustez, zergatikan den importantea tortura eta errepresioa bere orokortasunean zertan izan den jakitea. Nire ustez, ondorengo belaunaldiek jakin behar dute eta ezagutu behar dute herri honen iragana zein izan den. Eta iragan hau oso hurbila da, eta egia da urteak eta urteak izan direla tortura sistematikoa izan dela. Eta nire ustez ezagutu behar da guzti hori non gauden ezagutzeko, eta nondikan gatozen. Nire ustez importanteena beti oraina da, orainan bizi gara eta orain aldatu behar dugu etorkizun bat lortzeko. Hori ziur, baina nondikan gatozen aztu gabe. Gustatuko litzaidake niri hori egitea agindu zuenak esatea bazergatik egin zuen, ez? Badakit hori ez dela gertatuko. Eta badakit, ba, bueno, ba estatu osoa, oza, estatuak beti ezkutatu nahi izan duela hau. Baina uste dut, onar, oza, torturatutako pertsonek
behar dugula, ez? Onartzea sozialki, instituzionalki eta tortura gure kontra erabili dela eta gure kontra erabili dela helburu politiko argi batzuekin, ez? Eta da gu pertsona bezala suntzitzea eta horrela mugimendu bat etengo dutela uste dutelako.